Bilboko udalak terrorismoaren eta indar politiko zein polizialaren biktimak omentzeko eskultura multzoa inauguratu zuen atzo. Udal gobernuaren esanetan biktima oroitzeko asmoarekin gauzatu dute ekimena. Egiari Zorrek ordea berau kritikatu du Inigo Cabakasen hileta argitu gabe heriotza gisa islatu izanagatik, eta era berean Inigo Cabakasen familiak zuzenketa eskatu dio Bilboko udalari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan lan ikuskaritzak irregulartasunak aurkitu ditu kontratu partzialetako 10.331 langileen kontrataziotan. Lan ikuskaritzak adierazi duenez, langileek beren kontratuetan ageri dena baino lanaldi luzeagoa egiten dute, hau da kotizaturiko orduak ez datozela bat lan egindakoarekin. Horiek konpontzeko asmoz 5.310 enpresarekin jarri harremanetan gutun bidez 3 lurraldeetako enpresa guztien 9,9%. Petronorrek Muskizen duen findegian langile bat hiltzen atzo mantentze elektrikoko lanak egiten ari zela. UGTek jakinarazi duenez, azpikontratatutako langileak konortea galdu zuen eta larrialdi zerbitzuak oso bizkor iritsi ziren arren ezin izan zuten suspertu. Sindikatuak osalani dei egin dio istripuaren nondik norakoak azterritzen. Nazioartean, azkeneko hitz egin du gaur Giselle Pelikotek. Gogor mintzatu zaie drogen eraginpean zela sexu erasoa egin dioten 51 gizonei Dominik Senarroia barne. Honakoa koldarkeriaren epaiketa dela aurpegiratu die Giselle Pelikotek eta amorrua sentitzen duela adierazi du giza semeok ez zutelako inoiz gelditu, ez zutelako salatu. Epaiketa azken txanpan dago. Pelikoten seme-alabek ere deklaratu dute gaurkoan eta Giselle Pelikoten azken hitzen ostetik Dominik akusatuaren txanda izango da. Bihar asteazkenarekin egingo du akusazio partikularrak zigor eskaera eta datorren astean fiskaltzaren txanda izango da. Azkenik defentsarako abokatuek euren ondorioak zabalduko dituzte. Fermin Muguruzak pasaden larun batean Martuteneko kartzelan kontzertu eskaini ostean Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak aurrerantzean espetxetan gauzatuko diren kultur emanaldiei neurri gogorragoak ipiniko zaizkiela jakinarazi du. Muguruzak sarri-sarri kantatu izanagatik emandu aditzera Jaurlaritzak erabakia biktimak minduta ez sentitzearen argudiopean. Arratsaldeon guztioi, Atalase eskultura multzoan inauguratu zuen atzo Bilboko Udalak Guggenheim Museoaren eta Euskadi plazaren artean biktima oro omendu eta oroitzaren bidean udal erakundeak plazaratutakoaren arabera. Eta gal AAA eta Batallon Basko Espainol taldeak eraildako pertsonen izenez gain indar polizialaren biktimak ere aitzat etsiko ditu. Kritikak ere sorrarazi ditu, baina ekimenak izan ere Inigo Cabakasen hileta argitu gabeko heriotza gisa islatu izana gaitzetsi du Egiari Zorrek. Xabi Alo, konta iguzu. Bilboko udalak eta bake eta elkarbizitzarako foroak Bilbon izan diren terrorismoaren eta indarkeriaren biktima guztien oroimenezko plaka bat jarri zuen atzo hemen Bilbon Guggenheim Museoaren alboan, eta bertan etako Batallon Basko Espainoleko, Galeiko eta AAAko biktimak agertzen dira, baita indarkeria polizialarenak ere. Dena den arreta deitu duen izen bakanetako bat Inigo Cabakasena izan da, behar beste argitu ez diren kasuen artean kokatu baitute. Terrorismoaren biktimak eta indarkeria politikoaren eta polizialaren biktima teorian guztiak omentzeko eta gogoratzeko eskultura jarri dute Bilbon. Etaren, Galen, Batallon Basko Espainolen eta AAAren taldeen biktimak jasotzen ditu, baita polizia indarkeriarenak ere. Egien ahasgarri edo argitu gabeko biktimak ere aitortzen ditu, eta Inigo Cabakasen kasua argitasun nahikorik gabeko kasutzat jo dute. Egiari Zor Fundazioak gogoratu du 2012 urtean ertzaintzaren pilotakada baten ondorioz hil zela Inigo Cabakas, eta onartezintzat jo du Bilboko udalaren erabakia. Era berean nabarmendu du zerrenda horretan ez duela sartu
Mikel Martínez de Murguia Mendizabal, Eusko Jaurlaritzak Guardia Zibilaren esekuzio extrajudizialaren biktima gisa ofizialki aitortuta badago ere. Jose Ramon Mandak sortutako eskultura multzoa, altzairuzko eskultura handi batek eta Markina Semeingo marmol beltzezko 5 bankuk osatzen dute. Mazarredo Zumarkalean dago Guggenheim eta Arte Ederren museoen artean. Pasaden larun batean Fermin Muguruzak kontzertu eskaini zuen Martuteneko kartzelan. Bertan, sarri-sarri kantatu izanak polemika sortu duela dirudi. Izan ere, emanaldiaren ostean Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak espetxetarako kultura ekitaldiei baldintzak gogorragoak ezartzearen autua egin du. Gaur goizean hasi da Bilbon 2019an boxen hauteskunde ekitaldi batean sortutako istiluen inguruko auziperatuen bigarren epaiketa eguna. Auzi honen azken jardunaldia izango den honetan izan da Xabi Alo. Epaiketaren bigarren saioa egiten ari dira Bizkaiko probintzia auzitegian. Xabier Monjeren lekukoek deklaratu dute lehenengo, Monjek berak deklaratu du ostean, eta berretsi du beste behin ere politikaz bakarrik hitz egiteko gerturatu zela boxeko hautagaiarengana, eta besteak beste Atxuri auzoko migrazioaz hitz egin zutela. Empezaron a gritar desde la mesa, desde la carpa de Vox, y en ese momento, claro, yo me quedé pues un poco extrañado, porque si yo con estas personas no he hecho más que hablar, ¿no? No sé qué estaban diciendo de mí, pero no puedo recordarlo, pero no era bonito. Y entonces vino un antidisturbios, me cogió por las espaldas y me tumbó al suelo, entre los contenedores. Y en ese momento empecé a gritar, laguncha, que quiere decir ayuda, ayuda, y me soltó. Inmediatamente vino el mismo agente de la Ertzaintza que me había dicho que podía hablar más tarde, que era muy amablemente, siempre, y en ese momento me dijo, lo siento, pero no voy a tener más remedio que identificarle. EAJaren barne prozesua amaitzar dago lurraldeetako buruzagitzei dagokionez. Araban, Jone Berriozabal izango da bertako buru batzarreko presidente atzo argitaratutako emaitzen arabera. Bizkaia eta Gipuzkoan gauzak nahiko argi ageri dira eta aurreikuspenen arabera David Salinas eta Maria Eugenia Arrizabalaga gailenduko dira hurren zuerren. Jone Berriozabal izango da Arabako buru batzarraren hurrengo presidentea. Alderdiak larun batean Gasteizen egingo duen lurralde batzarrean hautatua izateko beharrezko botoak lortu ondoren. Tokiko zenbait batzarren ostean Berriozabalek babes nahikoa izan du astelehen honetan herrialdeko batzokietan egin diren bozketetan. Gorka Hurtaran Gasteizko alkate ohiaren gainetik alegia. Gauzak horrela, larun batetik aurrera Berriozabalek Jose Antonio Suso ordezkatuko du lurraldeko alderdiaren ordezkaritzan. Postua lehendabiziz emakume batek betetzen duelarik. Berriozabalek berdintasun euskara eta gobernantzako ahaldun kargua utzi beharko du. Arabako buru batzarreko presidente postuarekin bateragarria ez delako. Gipuzkoan Eneko Goia eta Imanol Lasa hautagaiek parte ez hartzea erabaki ondoren, Maria Eugenia Arrizabalaga izango da lurraldeko hautagai bakarra. Bizkaian berriz, David Salinas Armendariz eta Iñigo Ansola hautagaiek lehian jarraitzen dute. Alderdiak Salinas Armendarizi hauteskunde kanpainan bere webgunea eta sare sozialak erabiltzea debekatu ostean. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuen harira etxebizitza legea betetzeko eskaera egin du EH Bilduk negoziazio elkarrizketan.
EH Bilduk Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuen negoziazioaren esparruan 2025ean libre bilakatzen diren babes ofizialeko etxebizitzen erosketa aldarrikatu du hauek alokairu sozialetan eskaintzeko. Era berean hutsik dauden etxebizitzak merkaturatzea beharrezkotzat jo dute helburu berdinerako. Alokairuen prezioa arautzeko estatuko etxebizitza legea 3 hilabeteko epean aplikatzea eskatu du ere talde soberanistak. Aldundiekin elkarlanean prezioen indizeen sistema propio bat garatuz eta tentsio handiko eremuei buruzko azterketak amaituz baldintzak betetzen dituzten eremuak izendatzeko. Etxebizitza politikaren esparruan zerga neurriak martxan jartzea proposatu du alderdiak. Hala nola jabe errentariei referentzia prezioen indizeen sistema propio baten araberako hobariak eta penalizazioak ezartzea. Neurri sozialen barruan, Euskal Autonomia Erkidegoan ezaugarri sozioekonomikoen araberako lanbide arteko gutxieneko soldata eredu propioa aldarrikatu du EH Bilduk. 2025ko lehenengo 2 hilabetetan negoziazio kolektiborako mahai baten deialdia eskatuz. Zaintzaren alorrean, sektoreko irabazi asmoa desagerrarazteko pausoak ematea beharrezkoa dela adierazi du talde soberanistak, zaintzen sistema publiko komunitarioa eraikitzeko helburuarekin. Bukatzeko fiskalitateari dagokionez, neoliberalismoaren osteko fiskalitate baten oinarriak jartzeko eskaria egin du EH Bilduk. Errenta aitorpenean progresibitate handiagoa, sozietateen zerga osorik berrikustea, fortuna handien gaineko zerga eta iruzur fiskalaren behatokia sortzea dira besteak beste fiskalitateari buruz egindako eskariak. Osakidetzaren egoera hobetzaren aldeko apustu egingo duela adierazi du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Osasun sailak martxan jarriko dituen neurri berrien artean psikologo komunitarioak eta optometristak lehen arretako zerbitzuaren parte izaten hasiko direla jakinarazi du Pradalesek. Lehen mailako arreta funtsesko ardatza dela gaur ere berretzi behar dugu, esan behar dugu, eta gehiago sendatuko dugula eta indartuko dugula gaur ere iragarri nahi dugu. Eta horretarako neurri batzuk aipatu, momentu honetan ja martxan dauden neurriak. Sistema hobetzeko talka plana, hau iragarri genuen eta martxan da. Atzerapenak murrizteko asko jota 24 ordutan eta beste batzuetan 48 ordutan ez bada oso larria. Lehen arreta hobetzeko plan globala abenduaren lehenengo 15aldian aurkeztuko dugula eta sailburuak eta bere lantaldeak aurkeztuko duela. Plan global bat lehenengo arreta hobetzeko Euskadin. Sexu indarkeria biktimei arreta integrala eskaintzeko bidean Ari Berriak zentroa jarri zuen martxan atzo Gipuzkoako Foru Aldundiak Donostian. Hain justu lan asko daukagulako eta emakumeek behar dutelako arreta bat, erabatekoa integrala, horregatik sortzen dira horrelako espazioak. Badakizute, Kamino kalean, aipatu duen bezala Belen Larrion berak uztailaren batean iriki genuela horretarako espazio bat, uztailaren batetik iriki genuenetik 180 kasu hartatu ditugu, 180, eta gaur hemen irikitzera goazen edo iriki dugun espazio honetan, orain arte emandako zerbitzuak zabaltzera goaz.
Etxerik gabeko 600 pertsona baino gehiago identifikatu dituzte Bilboko kaleetan. Udalak ezagutzera mandako datuen arabera, urriaren 23-tik 24 bitarteko gauean 605 pertsona zenbatu zituzten kalean lotan. Hala, Bizkaiko hiriburuak Euskal Autonomia Erkidegoan bizitoki egoera larrian dauden pertsonen inguruko ikerketa berri baten parte hartu du beste 29 udalerrirekin batera. Aita Mariontziak 53 pertsona erreskatatu ditu gaur goizaldean, Mediterraneo itsaso erdialdean. Goizeko 5:30 jaso du larrialdi abisua eta koordinazio zentroek erantzuten ez zutenez erreskatea egitea erabaki dute. Erreskatatutako gehienak Eritrea, Etiopia eta Hego Sudangoak dira. Azaldu dute guztiak gazteak edo adingabeak direla eta egoera larrian zaudela itsasoan 3 egun egon eta gero. Erreskatatutakoak deshidratazio, zorabio eta nekea ageriko zantzuak erakusten zituzten eta bronkitis kasu batzuk diagnostikatu ziren hotzaren esposizio luzearen ondorioz. Oharraren arabera gehitu dute ontziko medikuak kasu larriak aztertzen jarraitzen duela. Ontzia Sizilia ekialdeko Katania portura igorri dute Italiara eta bertan lehorreraturiko du bihar arratsaldean. Ekonomia arloan, Euskal Autonomia Erkidegoko lan ikuskaritzak ustezko irregulartasunak aurkitu ditu lanaldi partzialeko 10.351 kontrataziotan eta jakinarazpenak bidali ditu 5.310 enpresatara iruzur zantzuen berri emateko. Gutun horietan enpresei ohartarazi zaie berehala jakinarazi behar dituztela datuen aldaketak gizarte segurantzaren diru zaintza nagusiari aitortutako partzialtasun koefizientea eta errealitatea batez badatoz. Alegia, desegokitasunak egiaztatu diren egunetik aurrera kontratatutako denboraren eta benetan egindako lanaldiaren artean izan den tartea zehaztu behar dutela. Nafarroa, Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak ziurtatu du Volkswagenen inbertsioek aurrera jarraitzen dutela. Autogileak Alemanian gutxienez 3 fabrika ixteko asmoa izateak eragindako kezkari erantzunez egin ditu adierazpenok presidenteak. Izan ere, Landabengo fabrikak auto elektrikoen produkziora egokitzeko instalazioak aldatzen behar du eta aldaketa horietako batzuk aurreratuta dauden. Gainera, Volkswagenentzat auto elektrikoak hornitzeko bateria fabrikarekitzen ari da Imarkoaingo Hyundai Mobis lehen harria apirilean jarri zuten. Inbertsio horien gaineko kezkak lasaitu nahi izan ditu horrela presidenteak eta argi utzi du murrizketak Alemaniara mugatzen direla. Lanbide Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enplegu zerbitzuak postontzi anonimo bat ezartzea erabaki du. Diru-sarrerak bermatzeko errenta eta bizitzeko gutxieneko diru-sarrera diru laguntzen inguruan egon daitezkeen ustezko iruzurrak salatzeko asmoa du horrek. EH Bilduk gogor gaitzetsi du ekimena. Nazioartean, Giselle Pelicot gogor mintzatu zaie drogen eraginpean zela sexualasoa egin zioten 51 gizonei, tartean Dominik senar ohiari. Koldarkeriaren epaiketa dela adierazi du. Izan ere, egindako aurpegiratu die, haiengana begiratuta eta atzamarrez seinalatuta amorrua sentitzen duela ohiu egin du, gizonek ez zutelako inoiz gelditu ez da salatu. Dominik Pelicot senar ohiaren eta gainerako 50 gizonen kontrako epaiketa egiten ari dira Avignongo zigor-arloko epaitegian eta gaur azkenekoz deklaratu du Giselle biktimak. Horren ustez, bada garaia bortxaketei garrantziak kentzen dien gizarte patriarkal honek begiak zabaldu eta begirada alda dezan.
Euskal Herrira bueltan, Euskal Herriko natura hobe ezagutzeko bidean 4 gida argitaratu berri ditu Arantzadik. Bertan, zuhaitz, landaren, tximeleta eta gazteen inguruko datuak plazaratu ditu elkarteak. Euskal Herrian zenbat tximeleta hegazti, lore eta zuhaitz ditugu. Bada Arantzadik horiek identifikatzeko naturako 4 minigida aurkeztu ditu, goazen horiek ezagutzera. Arantzadik zientzia elkarte bada, 75 urte baino gehiago dituena gaur egun. 13 sail gaude horren baitan, eta 13 sail horietan naturzientzien sail batzuk ere kokatzen dira. Hor botanika dago adibidez, ni sail horren kide eta langile naiz, eta ornitologia eta entomologiako sailekin batera 4 gida kaleratu ditugu duela oso gutxi. Lau natur gida dira, formatu simple edo xume batean, 2 landarei dagozkienak, lorenak eta zuhaitzenak, tximeleten gida bat, eta beste bat hegaztienak. Eta hauen helburua da dozein naturzale, dozein erabiltzaiek naturara gerturatu eta pixka bat espezie horiek ezagutzen hastea. Pentsatzen dut landa eremuan bizi den jendea konektatu dagoela eta azkenean jakintza hori ere jaso duela bere gurasoen gandik, eta erabilera egiten duenez eremuarena konexio horrek ahalbidetzen du espezie gehiagoren ezagutza. Hirietan bizi garenok nolabaiteko deskonexio handiagoa daukagu gaur egun, ez? Egia da eskoletan indarra handia egiten ari dela ingurumen hezkuntzan, eta hori ere lagungarria da, baina gida hauek ere lagungarri izan nahi dute euskarazko izenak eta espezie guzti hauek erakusteko. Gida bakoitzak bere berezitasunak ditu, izenburuak dioen bezala dira ezagutu beharreko 1 edo 11 espezie. Jarri ditugunak dira esan dezagun garrantzitsuenak, arruntenak, eta dauzkagun milaka espezie guztien artean talde bakoitzen, lehenengo sarbide bat egiteko nolabait natur inguru edo espezie talde horretara, ezagutu beharrekoak derrigor. Loreen kasuan adibidez antolaketa egin dugu koloreka, modu errezago batean espezie bat identifikatzeko gai izan gaitezen, baina talde bakoitzak bere moduak bilatu ditu publiko horrengana heltzeko. Gida hauetan aurkituko ditugun espezien artean adibidez hegaztietan ia gehienok ezagutuko dugu zer den basatea. Dala edozein hiriko parketan edo herriko parketan aurkitu dezakegun eta putzu txiki bat baldin badago. Baina aurkituko ditugu bestelako espeziak, adibidez kopeta zuria, badela nahiko arrunta Euskal Herrian edo adibidez txingudira baldin bagoaz aurkituko duguna urte guztian zeharria ziur. Eta behar bada, txingudin paseatzen dabilen persona batek ikusi du inoiz, baina ez dira izenik jarri orduan gida hauek ere badira tresna hortarako. Eta zuhaitzen kasuan adibidez, badakigu zer den aritza, ia gehienok ez hostoa identifikatuta daukagu, Bizkaian adibidez bada simbolo oso garrantzitsu bat, gida honek biltzen ditu 6 aritz mota. Eta laguntzen dugu ere, landare talde baten barruan ikusten ez dela espezie bakarra, baizik eta espezie asko daudela. Gida hauek edozein erabiltzaileentza daude pentsatuta, hasi ume txiki batetik, gu bezala Arantzadin gabiltzanok ere erabili ditugu. Egia da gure egunerokotasunan erabiltzen ditugun gidak mardulagoak direla, normalean ez dago hainbesteko ilustrazio ederrik eta testua izaten dira batik bat eta teknikoagoak baina hauek ere badira nolabait oso katalogo bisual bat ez ditugunak erabiliko identifikaziorako, baina gustagarri direlako. Eta umeekin adibidez, badago testu nahiko landu bat, informazio askorekin, simbologian ere informazio asko dago, baina bada lehenengo urrats bat, marrazki horien bitartez bereizketa bat egiten hasteko eta modu askotara landu daiteke gida. Eraketa prozesua nahiko luzea izan da, ia 2 urteko lana ari gara. Ideia nagusia Toni Jobetek ekarri zuen Arantzadira. Bera da gidan ilustratzailea eta formatu hau existitzen da Katalunian. Hori ikusten da eta lektiorekin batera kaleratzen dituzte eta badituzte uste eta 17 bat izenburu gida hauetan.
nolabait berak esaten zegoen, herrien arteko antzekotasun hortatik, hizkuntzaren gaiarengatik ekarri naizula ere Euskal Herrira. Eta berak ikusten zula berrezkoak zirela gida hauek, bai Euskal Herriko espeziekin, bai euskeraz izatean. Egia esan, proposatu bezain laster, oso ideia polita iruditu zitzaigun eta lanean hasi ginean berehala. Lehenengo gauza da espezie horiek aukeratzea, ez nolabait deskarte zail hori egitea eta 101 espeziekin bakarrik geratzea. Eta gero dator, espezie guztien deskribapenak, ezaugarri guztiak, espezie bakoitzarentzat ondo jartzea, taldekapenak, eta nahiz eta oso formatu xume eta txikia izan gerora, atzetik dagoen lana oso luzea izan da. Hauek dira Aranzadin gordetzen diren kolekzioak, justu hemen ditugu Tximeleten 2 kutxa. Ni botanika saiokoa naiz, orduan hontan ez naiz ibiltzen, pentsatzen dut salabardoekin edo harrapatuko ote dituzten. Gauekoak badakit jartzen dituztela argi fokoekin eta izara batekin erakarri izateko. Eta hauena, seguraski oso lan mardula da. Gurea esan dezagun erresagoa landareak hasteko ez direlako mugitzen. Guk landareak mendian biltzen ditugu, onera ekarri, prentxatu, hau da, almohadilla lehorren artean jartzen ditugu landareak, eta pixuarekin lortzen dugu landare lehor eta zapal bat, eta ondoren kolekziora datuzte armairu hauetan informazio guzti hori biltzera. Kolekzioak dira oso tresna garrantzitsua, edozein ikerlarirentzat, baita gizartearentzat ere. Mentzen digute jakita espezie konkretu bat egon dela toki eta baldintza zehatz batzuetan. Azkenean ez dira bakarrik espeziak biltzen direna, baizik eta informazio asko dago hauen atzetik. Kokalekua, eguna, zeinek bildu duen, ikerketa mordo bat egiteko balio du, ikusteko ze aldaketa egon diren, jakiteko espeziak desagertu diren, edo agertu diren berriz. Azkenean da gure naturaren registro oso zehatz bat. Euki izan ditugu zita zahar batzuk, agian ez herbarioan gordetako pleguenak, baina zitan beste datu base bat badaukagu. Eta gaur egun jun eta ezin aurkitu landare hori. Orduan egia da norbaitek bertan erregistratu zuela eta gaur egun ez dela berriz aurkitu, beraz ezin jakin plegu bat gabe benetan hor zegoen edo ez. Gaur egun erabilera anitzak ari zaizkio ematen. Badugu botanikan beste proiektu bat, Filopir izenekoa, ari garena herbarioko plegoak erabiltzen, genetika egiteko. Herbarioetako landaren materialetatik abiatuta, ari gea eraikitzen saiatzen Pirineotako landaren loredun guztien, esan dezagun zuhaitz genealogikoa, ez? Filogenea hori ari gera eraikitzen saiatzen. Geroz eta tresna gehiago dauzkagu eskura, eta geroz eta erabilera gehiago enpiko dute herbario hauek. Tonik berak proposatu zigun berak badituela beste izenburu batzuk buruan eta gustatuko litzaiokela gurekin harremanetan jarraitzea. Baldin badator proposamena ongi etorria izango da noski. Ilustrazioak berak egiten ditu, beraz elkarlan bat izan beharko da eta gu oso gustura gaude emaitzarekin, así que ea lortzen dugun nahi. Besterik ez gure aldetik, euskarazko informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskuxeatu gure sare sozialak. Arratsalde ona pasa. Musikari bezala baditut nire iritziak ez, baina bai, esan dezunean zuri organikoki ateratzen zaizula purismotik ateratze, edo zerbait gogorrago egitea talarekin, zer dago puruagorik zuri barrutik ateratzen zaizuna egitea baino, ezta? Eta gogorra esaten detenean, aipatzen nahi nintzen, jendeak esaten didanean, barrok estiloa oso nabarmena dela gure taldean, eta bar, baina batzutan, ateratzen zaigunean, soulago edo soul kutsua duen abesti bat, grabatu dugu eta hor dago gure hirugarren diskoan, ez? Eta orain justu, amaieran kontatuko izute beto, baina
disko berria sortzen ari gara baintxe bertan, eta benetan esate dizut, batzutan, badakizu nola funtzionatzen duen horrek, ez? Batek ideia batek hartzen du, eta gian da, ez dakit funk estilo, edo funk baxu bat dela. Eta, eta besti izango da, blues funk moduko bat, eta nire etiketak jartzea gaina etzai gustatzen. Kostatzen zaigu, musikari askotan, ez da? Eta orduan, gauza bera gertatzen da, bestiak sortzen ditu danean, ez? Batzutan, balada bat ateatzen zait, eta blues kutsua hor dago, baina, ezakit, bada gospel moduko bat, edo rock kutsu handiagoa duena, baina, esan bezala, eta hasieran esan duan bezala, generoaren estilo puruak ezagutzea oso lagungarria da, baina, gero, aizu, horretarako jolasteko bai. Hori da. Bueno, bigarren abestiarekin goaz, oraingo hau pixkat modernoagoa, saiguzu zea abesti den. Bueno, Marcus King ezagutzen zenuen, ez da? Zuregatik. Marcus King iritzen zait, 28 urte ditu, bai. Super baby. Eta bitu nola jotzen duen, nola besten duen, eta ze sakonak bien bere letrak eta bere musika, ez? Eta kasu honetan, iruditzen zait blues rock modernoaren adierazgarri oso ona. Vale, guazen entzutera, Wildflowers and Wine, Marcus Kingen eskotik. Wildflowers and wine, the old scratchy record plays in the background.